Eta orain bera, Xuxen eta Egoki, hasi dira beraz arraunlariak eta patroiak lanean. Eta... Hementxe dugu Hondarribiaren denbora, 4:47 Hondarribiarentzat. Bai, lehenengo luze horretan, lehenengo ziabogan ja beste hiruarekiko 4 segundu hori nik uste dut txanda hau irabazi beharko lukela Hondarrabilak, atzo etzun oso estropada polita egin, 10. egin zuten eta esan daiteke hori ez dela beren lekua, eta gaur hori zuzendu nahi horretan horrengoz oso ondo bideratzen nahi dira txanda hontako estropada. Ia zuloa zabaltzen ari da, 5 segundo orain Pedreñari, eta sufritzen hori jo, 6 segundora, Camargo 8 Hondarribia badoa, eta Pedreña kokatu da orain bigarren tokian. Ea hori eta Camargoren arteko lehia horretan zer gertatzen. Joseba Munarriz, ere mutilak animatzen, Munarrizen oioak dituzue. 37 paladatan, hor da Ama Guadalupekoa trainerua, den kale honetatik txandan nagusi. Dira, Orbañanosek prestatutako gizona. Lehen tokian, hasi da maniobra egiten Ama Guadalupekoa trainerua. Hor dira 9 eta 30 Hondarribiarrentzat lan erditan, Pedreña bigarren, Hondarribia garbi aurretik, 8 segundoko abantaila ziaboga ostean Hondarribiak Pedreñari, 11 hori eta 16 Camargori. Hor dira Hondarribiarrak, txukun, ongi ari dira gau. Bai, ziabogan sarreran hor 5-6 segundon diferentzia eta ater hortan ikusten da, bat estropada ziaboga hortatik irteten eta bestea sartzen hor txampa momentu horretan horre aldeak haunditu egiten dira eta hori da pixka bat egin duna Hondarrabilak Pedreña eta hori jorekiko, Camargo ikusten da pixka baia txanda honetan, laugarren leku horretan egokitzen ari dela, beren gogoan nahian aurka, eta alderantziz Pedreña eta Orion arte hortan ere tartea pixka bat ateratzen ari da, pixka bat ikusten dute posizioa finkatzen ari direla. Hausten ari da erabat estropada. Hondarribiak Pedreñari 12, hori jo 17, Camargo 21 segundora, hirugarren luze honetan ikusten ari gara Hondarribiaren nagusitasuna bai.
Ondarribia bere estropada, bere txando irabasteko arazorik ez dule izango, Pedreñak bigarren leku hori eta borroka hor dago, atzen leku horretatik norki gezi. 14 minutu eta 39 segundo Hondarribiarrentzat. Maniobra. Goiti bera nagusitzen ari dira Hondarribiarrak. Hasi eta buka, abantaila handiarekin. Eta horrez dago ez zalantza handirik. Arruntza joan da Hondarribi baita ere. 39 paladan, azken txampa hortan, ez? Hemen da Hondarribi, denbora bikaina izango da. 19 eta 22, 19 minutu eta 22 segundo. Hondarribik markaturiko denbora. Baserri, 19 eta 21 Hondarribik, bandera Hondarribiarentzat, Astillero bigarren, 3. San Juan, 4. Tiran, gero Pedreña, 6. Urdaibai, 7. Kaiku. Aturatzen denian bat ez dela kasurik egitea ezetxantetan jokatzea tokatzen den, eguraldia, baldintza, batzutan alde, beste batzutan aurka, eta gaur ikusi dugu, naiz eta aldea hundirik ez izan, mesede txiki bat izan dutela lehenengo txandakoak, baina mesede txiki horren gain lan izugarri bat egin dutela Hondarribiko taldean bere lehenengo kale horretatik, eta inor gutxi espero ezen emaitza izan dela, eta nik dute zoriondu egin duten lanagatik eta taldeak. Hori festa Hondarribiarrek, hortxe da, elastiko gorria, patroiaren elastiko gorria, eta bandera, gaur elastikoa ez, gaur bandera amunarritzen hartu du. Ikaragarria, jaun Andreo, ikaragarria Hondarribiarren posa. Berdea denez, badirudi, beraietzako neurrira egin egon zitekela bandera hori, oso kontentu denak, lan izugarri egin dutela ondo atera, 10. egitea lortu zuten, zailkapenean 5. kokatuta zeuden eta gaurko honen ondorioz, pixka bat egin dute Gipuzkoako txapelketa, Euskadiko txapelketa, eta beste datosten estropadari begira, lanean ondo ari diela horrek adierazpen horiek, ziurtasun emako diela. Bandera Hondarribiarentzat, lidertza Astillerorentzat. Zatozte lasai, sorionak Mikel Orbañanos, sorionak Joseba Amunarriz entenatzailearekin hasiko gara, zatozte, jarri erdian hemen. Ikaragarria, nola bizi izan duzue hau? Denbora oso ona egin duzue, eta gero zain eta zain, ez da? Bai, bagenekin lan txukune egin dula, gure txandan, eta bagenekin, beak asko inberko luekela raunen, guri irabasteko. Aizi aldetik emateu, zertxo bait gora indula. Pitin bat gora. Baina, aurten ikusi dugu tandatik tanda, gaur baino aldea hundiok, ez? Eta, aldortatik magenekin lan txukune egin dula, trenerua ondo dabil, eta, oso posik egia esan, garaipen honekin, uste,
azkenengo urteetan, saiatu gehala lortzeko, baina, ez deu lortu, eta, beira, gaur oso pozik eta aldortatik oso guztua kuadrilagatik, eta, Hondarribiko herrilagatik, postutze gehan danok. Gipuzkoako txapelketa badator, hori ere defendatu behar duzue, eta aizu, gaurko honek indar berezia emango dio kuadrilari, ez? Bai, hala da, helburu bat bezala ditugu txapelketak baita, eta gustatuko litzai guke, lehen urten bezala oso txapelketa hon batitia, eta saiatuko gehazta azkenen ondoitia, eta gehiago, gaur bezalako garaipen batekin, zuk esan dezu bezala, ez? Animoak emango izkigu. Eskerrik asko, entrenatzaileari orain zorionak emango dizkiogu patroiari, zudura urratuta dugu, gainera hemen, ze gertatu da? Ezin gera gelirik gan egon, eta azkenen umiak ingoleste min hartu nun, eta betiko gauzak. Hobe horrela. Aizu, nola bizi izan duzue azken txanda hori, zuen denbora ikaragarria izan da, bikaina, baina ontzibarruan mutilekin eta egonezina galanta izango zen, ez? Azkeneko tanda geliten zenen, pixkat Mikel eta hue guri denbora ematen, eta bai nervio, ez? Gelditzen zaitu tripa barrun hori jakinda, gaur posible zela bandera itxera eman, eta bera, azkenen bandera itxera, eta Hondarribia posez zoratzen nengo delako. Eta zu, mailota pilatzen ari zara, patroirik onenaren zailkapenean ere, hortxe, dotore, eta horrek urtea joan da urtea etorri, emango dizu baita ere posa, ez da, barne posa. Barne posa. Nik esaten maiota hau egiten ekipo guztia dena, ez? Bai, arrolekareria ondo sartu imardu arraun txikila, eta bai, arraun hori guztiak bakoitza bere egin behar du. Sentido ona eman barrio treniari. Orduan maiota hau denentzako da. Ekipo guztientzat, nik emango dut eman barra dakotelako, baina ekipo guztientzat. Eta bandera, Hondarribiko herriarentzat, zain dira, aspaldidanik eta zein da mezua, zer esango diegu herritarrei? Gozatzia, eta jakitea Hondarribi egon garela urte guztian hori entrenatzen hau emateko, eta gaur posez ikustea bai kale guztiak berrez jantzita. Eskerrik asko Mikel Orbañanosi, eskerrik asko Joseba Amunarriz, bidai ona egin eta gozatu, merezi duzu eta. Ederra benetan gaurko estropada, gaurko ikuskizuna eta hemen txari.